Kaixo, gu Ane eta Goaitzea. Eta ongi etorri barnetikeko 8. saiora. Venga ba, goazen. Goazen. Dale. Mikel ekutxe egin dau. Ahí ba. Soliatuta dagoela futbolarekin eta ikasketekin. Ixa, joa. Ahí ba. Enagoela gustoko esateko beste modu. Norbaitengatik basaude denbora ateratzen duzu. Baita lehendakaria basara ere. Hori egia da. Egia da, Jon bezalakoa izan nahi nuke. Jon bezalakoa? Zertako. Mesedez. Egira nazazu. Negarra egiteko zorian. Ba, Ai, egin. ama. Egin. Maixeila. Maixeila. Uste nahiago duzu, matxito bat edo tipo on bat. Ya siga. Nik edo itxasok. Ez zuk pertsona bezala, zer nahiago duzu. Matxito bat edo pertsona on bat, sentimendua dituna. Sentimendu bat azitza egiten duna, obviamente, eta tipo on bat, eta tipo jator bat, eta humila, eta, claro, nila itxason... Asunto, itxasko dilema idaka pixkat, ez? Ba, itxaso ez dakit. Biak. Bueno, ikusiko dugu, gustatzen zaizkio, komentatuko dugu. eta biak probatzen ditu. Ez? Aldi berian gaina. Eta parra ditu, ez? Eta nahi guztiz, pertsona ona. Matxitoa... Bai, ez. Eta garrantzitsua dela, sentimendu bat azitzoitia, negarritia, inberdenian, ez? Hombre, noski. Eta ateratzea barrondako ya zen está. guztia, eta gero hori guztia akumulatzen joaten da. Bai. Eta hori guztia lertzen danean. Bueno. Taulatz? Gorka kontxolatzen. Ui, eloskor. Ez dut zelez lehertzeko asmorik. Paso. Joen ora, zeldua. Normalena. Kontua zen, heldu edo motozerra. Zagonean badakit ez dela zer gertatu. Ikusten da bintzen norak humorez hartzen ditula gauza guztia. Bai. Eta hori garrantzitsua da. A ber, ez da ez dola jeloskor. Jeloskor bat dago, eta normala da baita ere ez, ba igual pikatuta gotia o pixkat jeloskor. Garrantzitsua da nola gestionatzen zuen, nola kontrolatzen zuen hoi, ez? Eta nola jokatzen zuen, eta nik uste dut kasu hontan ondo jokatu dula, eta... Baina arene baita, aizaio sartzen zitzaina, pixka bat. Bai, eski, karo. Pikatzeko, ez dakit aizaio hori. A ber, eski arenek bai eukidun harremana hola serioa izan da jonekin, eta ikusi dugu gure bai nahiko gora beratxo izan dela, momentu batzutan. Nola harritu egiten dio, ez? Claro. Dizut animatzagatik esaten, Gorka. Ema... Esai, ez da zer pasa. Zaude beti. Pazientzen dia daukazu. Bai, olatz. Baina egia da. Bai, animatzen ari ez, ondo garrantzitsu. Benetan pentatzen duzu hori. Gorka... Gorka ez. Noski. A ber... Ui, aurpegi gai. Aixa, joa! Ez zaio asko gustatu, ez? Aixa, joa! Bueno, kendo indio. Ni bezala. A ber, ikusi dugu, Gorka izan dela. Muxo eman duna, Bai. ez olatz. Ezak, bai. Hori kontatzen da, adarrak bezala? A ber, nik uste dut horrelatzai dela saiatzen animatzen, ze ikusi du gaizki dola, eta bestiagoa igual Gaizki ulertu. nola... Ez dakit gaizki ulertu ginen, nik uste dut nola gorkak igual oaindik badazkan sentimendu horiek ez, olatzikiko ba igual esan dula, ai, eta momentuan baina bueno, olatz apartatu da. Bai, ez da aurpegi oso polita ere jarri. Bai. Oain ikusi beharko da nola jokatzen olatzek edo norai kontatzeion, eta gorkak bai, aber ze gisa joa. A ber, ze jokabide hartzen ditu noen Gorkak. Alde guztietatik ematen joate gorkai. Bai, neskak utzi du. Bai, Gaixo. baina ez da parra egin, bai. Ez. Eske... Ez egin kasurik ala itzi. Ez, zuri. Gezurra besterik ez du esaten. Eske zure arpegiak jaten esaten. Bueno, eske... Zergatik egin bartzun hori? Zure argazkiak ezabatu. Ai, ama, aguarpegia hor. Aguarpegia. Agian ondo azaltzen naizelako, ze oso enbidiosoa da. Bai, Oso segura. enbidiosoa da. Ez du zergatik ez dugu piper egiten. Zer? Biarra utzekin, Osa, zaude nerviosa ez, urrengoa. Urrengoa, izerritan, ja. Bila zerbait eskutatzen dezulako. Bai, nik uste saiatzen dela hor eskakeatzen, gai aldatzen, ez? Eta funtzionatzen du. Zekepa pixka gixakoa da. Harrapatuko zaitu. Eta ber, esan berut pena ematera baino egia da, grabatzeak orduan ebai, oza, olako sekuentzia grabatzea guai zehola. Ze azkenean, hoi ez, jokatzen zu arpegia jarri bertuzu, edo urduri onbertzu, baino bestiak nabaitu gabe, orduan, erronka berri bat izan zela, eta... Bai, eta aurten daukaten trama gaina oso polita da. Bai. Ez pauzu nahi ez da zer gertatzen. Ema, uno. Bai, egin nahi dut. Hau irakurri nunean ebai ustron gauza bat zela. Eta beste bat zen. Ez, benetan, nahi dut irakastea
Minecraften jokatzen. Hala, venga, Minecraften jokatzen, venga, oso ondo, eske nola ez, osea ez? Piper egiten dute, Bai. eta ezin dute aprobetxatu ondartzara joateko, ni zer da egin ora. Bai. Minecraften jolasten. Bai, batzuk motorra, bestiak kanpin dendan, dena ematen, eta hauek, Minecraft. Minecraft, no? Bia, ze kaskoak. Kasko jeekin kotxe horta, Minecraften jolasten, eske benetan. Ez gaineanik, irakurri nunean hori nola nik ezagaten ideiik Minecraftetaz eta ez zertaz. Uste nun izango zela ja, bueno, konsolakin o manduakin, playakin, ezagize. De repente ordenagailu bat, eta bi kaskolakoak eta nik. Claro, lehenengo demoraletan nire aitakin, Martxelokin eta Ibaiekin, osea, ametxekin, grabatzen ditun sekuentzia de xente kotxian. Osea, baina, claro, zanolako audio eta izte gigante bat, de repente. Osea, grabatzen hasi bine olen santzean, badakazu gida baimena, o tal, o altzu gidatu, eta ni, bueno, ikusi non kotxeo eta zanon. Hombre, pues bai, hau bai. Kristo txikia grabatzeko Oso txikia zen. berua itentzun, Bai, bero barruan. asko. Claro, mikrofonoa jartzen zuten hor nola ez. Zuen espazio handiek. Ez kamarak sartzeko, eske oso agobiantea zen pixkat. Bertan grabatzea baino oso ondo pasatzen genuen. Oso ondo pasatzen genuen. Gaina, tarte matu aldi magenu, ze, claro, egunean zehar igual sekuentziak dituzu grabatzen, eta dakazu 3 orduko, deskanso bat, eta hartu genuen kotxea ben, jongenean, entzakin aprobatzen, claro, ez dut gidatzen. Nola hartzen zituen Produko kurba, batek osea, kriston beldurra pasatzen. Oso, bai, ze kasi, bueno. kasi ze. Baina, bueno. Ez, geho jartu nio, eta ondo, nire minio beto geho. Inor, kurba gainazkarratzen. Bueno. Hori zen? Bueno. Geldi. Lima? Zer. Gali. Pasai. Txaso nahi hau Minecraften jolastu. Eta 3 egunetan ezin dut kirol jertxa erantzi. Kiro gertxa jantzen duzu, txapataiagatik? Ai, gixaja, eskapatu ino, baina. Gixaja. Ui. Ya está. Arrapatu jo. Bueno, bazen ordu, bazen garaia. Bueno, aldi izan edo ez, A ver, Bai. Ane, Bueno, vale. badaki zerbait gertatu zela. Zenekin, ez daki? Ez daki, hombre, bueno. Eta ez dut uste ez da imaginatzen du nik, osea. Susmorik ez daukiko. Ez. Galderrekin izan dela. Hombre, eske bullying egiten zion batekin. Enrollatzea bere Ez, eske oso fuertia neska da. pixka. Oso fuertia da. Ni beti saiatu naz itxaso defenditzen, beti saiatuko naz. Azkenean hoien berdutze bere azalian jarri bernaz. Luzitu zea hartzen, Luzitu zea, 10 pustarri. Oaingoan, 10 points. 10 points. Ez utza gertatu zaizu. Ahí ba, zerre. Ui, Kuadrilla berri arketzezu, eta zure laguna ize hartzera. Oi, eloskor da pixkate bai, Bai. Ez da nere mutila, eta gaina horrek zein porta du. Tazen nahi zenuen. Gixajua. alde egin bat pare. Bazeuk ikusi, baina gero beraiekin esarretzen bazara, ez etorri nire gana barkamena eskatzea. Bazuek haiekin aserratzen bazara, Ai. torri kontatzera. Lasai. Potxora. Eski male nobena da. Oso heldua bera Oso dina heldua. edukitzeko. Bai, eta hoi ez, azkenean bai lehenago ikusi dugu bikotetan dinamika pixka toksikoak, kasu honetan ez dakigu, espero dugu ezetz, baino izan daiteke momentun batean igual malen alde batea guztia bikoteak eneoteko, eta hala eta guztiz ere gaina malenek esatia, arazon bat baldin bakazu etorri kontatzea. Ez? Oso polita. Asko esateu. beragatik eta daukaten laguntasunagatik. Bai, guztiz. Zegiten zuen, lepokonek nire anaian ejakaren patrikan hiltzen egunean. Ez da rastorik ere. Poliziara Oi. Ze gertatzen da hemen? Larra. Ez errez. Ez dakik hiltzen. Ez, hombre, Dorleta. eunate. Eunate. Eunatek onelakoa dauka. Berdina. Ai, peio. Egia da. Eske peioak ez dakit Ai, disimulatzen, peio, eske peio. gixajua. Zergatik zeuk Ui, ama. nire anaiak lepoko berdina. Eskerrak utzi hartzun. Serio, ja. Gertzeaz, ez? Joder, bueltatu data fuerte gaina. Eske Gin eta jan, usan ikuste dut. desberdinak. Bai. Eunatek ez du ez da bekain bat mugitzen, dena hola esaten du. Bai. Eta niri ez kontaktu gehiago, jazta, hau da, eta punto. Eta bestea, Bai. peio da, Eta bestea jo, patinatiteu, Bai, pixkat. patinatiten du, bai, asko. Ikusi zuze jarri du Aimarrek, saretan. Ostras. Bere saretan. Bera nahiarena ez zala istirpoa izan, eta klubak ez dula laguntzen. Egia kontatu behar diogu. Zegia. Klubari buruzko komentarioak ezabatzen badituzu. Txantaje,
Lepokori lapurtu egin zidaten festaren egunean. Festako zalaparta guztiaren ondoren, galdutzat eman nuen eta erreprodukzio bat egin nuen. Baina zergatik etzenean kontatu hau galdetu nizunean. Enizulako aurpegira esan nahi zure nahi lapurra zela. Eske unate homena da, zeba da homena. Ba, ez dakit egia dan, A ber, nik uste dut egia dela, nik konfiatzen dut. Baina... Osa, galdu zuela agian bai, baina kontatu duena egia den ez dakit. Pues jarraitu ikusten, ez? Jarraitu ikusten. Garrantzitsua da, ezin dugu kontatu gehiago. Garrantzitsua da, Aimarrek gaur sinisten du, no ez? Hombre, Ez? esan duenagatik, nik uste ez duela Ez duela sinistu. sinistu. Kuadrillarekin. Pulposik, no? Beraiekin afaltzen gelditu naiz. Eta mugikorra? Deikaritu naiz. Baterik gabe. Ematen du lidera Aitona. Bai, eta nahi duna Aitona Lili. Pues, afaltzeko zen oraindik. Ez du faldu, lehenago. Ni esan du kuadriakin Ja, faltu duela, ez? ba, igual gezurra ira. Aurrezteraldian, jende askok esan zuen, uste dutela Aitona zela hiltzailea. Ba, ez dakit, igual guzti horrek sortu dio Ja, eske... hau guztia, ez? Pixka bat Bai, despistatu dabil, eta... Ez dakit, igual zer ikusia daka. gertatu zen horren guztiarekin burua joaten hasi zaio. Bai, ez dakit. Ui, gelditzeko. Oi. Oi, irribarretxa hori... Hauek, Ah, kontuz, ja, irribarrea jaz. Bai, kontuz honek. Hau Ai, sartzen ama, dira. ai, ama. Bueno, que susto. Aimar, gaizki bukatuko zu. Aimar. Ostras, ez susto. Polizia? Ai. Peioren bilatuzte? Peio, edo Jona. Gabon. Kanta hau beti. Bukaera. Ai, ama. Claro, beha zen. Baina behar zen zer. Beha galdua zola, o ez? O, bueno, ez dakit, txanote, ertzaintzak arbatu du. Da, ostra. Bai. Ertzaintzak arbatu du, eta etxera mainote. Aitona galdu inda. Igual aterako zen paseatzea, orientazioa galduko zuen edo ez dakigu, ze norbait xe, kazakan Aimarrek bai. Egia, baita ere, egia. Claro, eske, claro. Aitona zen? Kontatu. Ikusiko dugu. Bueno, ba, hauxe izan da dena, espero dugu asko gustatu izana, eta eskerrik asko horretatik. Eta jarraitu irabatzarte ikusten. Hori da. Erakutsi geratzen data.